Zuhaitz ez beteta, zuhaitz horiek hurbilen dauzenak direla aretza eta lizarra, hori gure terrenoa da bere bai, baina hori oso argi ikusten da zelan dagoen, porque dago errekatxo bat, errekasto bat pasatzen da, eta holan egiten dago olako ibartxu bat, bale? Hor izango da, gune bat, non sartuko ditugun errekari asoziatutako landarak. Kastigarrak, bale? Uste dut, bai, horrek direz. Marroi ere. Zahatzak gorritxu horiek direz, eta ondokoak lizarrak eta astigarrak eta. Bai. Orduan, beste inguru bat izango da, hau, hemen aretzak eta joango dira bat ezbe. Hemen ekosistema sortzea, baina inguruko, ba, bueno, animalitzako esatea bere, bai, ez, balio garria. Orduan, aretzere gehienak dekiesenak, izango dela hau, hemen joango dira, bale? Eta faltasa eguna da, beko ingurua, dela pixkan lautaratxoa, metik ez da no ikusten, baina lautarantzeko bat da, eta hori joango dira gerezi ondoak eta aretzak bat ezbe. Eta sartzen duzu lan protektoretik, osea, estakatik. Eta saiatu... Estaki barruen? Estaki kanpuen, hemen. Eta saiatu landari geraketik erdixen. Hemen dau! Sartu, hori. Paraditu ari jarritako hau, jatziku dau. Kendu, kendu. Hori, erdu goren barrua. Txau? Ia, ia. Estalita? Ni con tus negras, ¿vale? Ya está, de ahí, ¿no? Ya está, de ahí, ¿no? Ya está, de ahí, ¿no? Horren sartu behar dugu hori, ez da, non dago gure pela txikia. Beitxu, honegaz, horren sartu zuaitza barruan. A ber, hartu, euni, hartu zuaitz bat, mesedez. Super laguntza jasak. Ni